ni saiatuko naiz. Proiektua da, Alzheimerran gaixotasunan inguruan, terapia berriak ikertzea. Ze gaur egun Alzheimerrak ez daka kurarik, lan rebertitzen dauena, baizik eta egiten dena da, saiatu sintomak alik eta gehien atzeratzen, edo diagnostikoa alik eta lehenen azkarren itxen, gero sintoma horiek alik eta berando benen etortzeko eta saiatu geratzen. Baina atzeruzkako bidea ez da oraindik. Orduan, hori da aztertuko dugun gaixotasuna, eta Alzheimerrak badaka komponente genetiko oso handia, jakina da genetikoki oso, ezaugarri genetikoek asko baldintzatzen dutela gero Alzheimerrak garatu ala ez. Orduan, zelan hainbeste milaka eta milaka pertsonek jasatu duten gaixotasun bat danez, oso ezaguna da jende asko bizi izan dau, eta bizi esaten ari da, baina oraindik ez dago lan sendagairik. Eta orduan, gu badakigunez, komponente genetikoa oso handia dela, guk ingo duguna da sare genetiko horiek aztertu, jakiteko ze gen edo ze genen kombinazio diren gehien erlazionatuta daudena gaixotasun horrekin. Badaude ja diana batzuk, ze gen diren garrantzitsuenak edo lan, baina zelan gen kopurua hain handia dan, imposiblia da danen kombinazio hau egiratzia eta hori guztia. Eta orduan, proiektu hau da interesgarria bi gauza gaitzik. Lehenengo, badauzelako paziente batzuk, euren garunak dakate, Alzheimer azkenean da proteina batzuen akumulazioak sortzen duen kontaminazio hori garunian, eta gero sintoma kognitiboak dira astutzen, memoria falta eta beste hainbat ezaugarri kognitibo, ez? Eta orduan, daude paziente batzuk dakatena garuna, Alzheimerrekoiko bazuten bezala, proteina eskutsatuta, baina gero kognitiboki oso ondo dauz. Orduan, zukitzen diozu resonantzia bat eta berez Alzheimerrekoiko luke, baina gero kognitiboki ondo dauz. Orduan ikusi da, badakatela, horiek ditzen dira resilientiak dira zen pazientiak. Eta orduan ikusi da, garuna dakala babes mekanismo bat, o protekzio mekanismo bat, salbatzen diena sintoma horiek garatzetik. Orduan, guk nahi duguna da, jakin, babes mekanismo hori zein dan, eta ze genekin dauen erlazionatuta. Eta orduan ingo duguna da, aztertu sare genetiko horiek eta ikusi ze gen diren babes mekanismo horrekin erlazionatuta daudenak, gero saiatzeko mekanismo hori ez dutenengan, nolabait terapia berriak ikertzen. Eta gero, bigarren zatia garrantzitsuena, nerekin gehien erlazionatuta dagoena da, sare horiek aztertzeko zelan hain handiak diren, erabiliko duguz herramienta kuantikoak. Orain arte erabili izan dira algoritmo klasikoak, estadistikoak, ordenagailuak nahiko normalak eta holan, eta orain erabiliko dira algoritmo kuantikoak. Algoritmo kuantikoek ez dute nahi gauzak egin azkarra bakarrik. Osea, ez da potentzia falta zaiela gaur egun algoritmoi, ez da gauzak azkarra egitea. Da, esploratzia bideak orain arte ikusi ez direnak. Osea, adibidez, garunean ditugun gen sareak, badira milaka eta milaka genen arteko, gene kopurukoak, algoritmo klasikoekin ezin duguz kombinazio danak aztertu, ze konputazionalki da imposiblea. Ordan nahi duguna da, printzipio kuantiko eta ze baliatu, esploratzeko alik eta gehien. Ez dugu esaten zerbait berria lortuko dugunik, baina gauzia da, esploratu ez diren bideak esploratzea. Eta horiek dira bi nobedade horrek. Bai egin dira teoria kuantiko asko, baina nahi duguna da eta aplikazioak bilatu. Eta hori da, horregatik baita eduki du boom asko proiektu honek, ze azkenean da teoria kuantiko guztiak eta algoritmo kuantiko guztiak garatu direnak teorikoki, problema errealetara eramatea. Ez dakit erabiltzera iritsiko garenik, Osea, hori orainik ez dakit, ze ordenagailu bat, olako ordenagailu bat estable mantentzia eta da oso zaila. Ordenagailu hori azkenian da txip bat bezala, eta txip hori mantentzeko kondizio perfektuetan, daka kriston
hardware gigante edo oskailu gigante bat mantendu behar dauena kondizio batzuetan, oso espezifikuetan, gero erabilia izateko. Eta hori oso zaila da, gaur egun badaude erabiltzen du jendeak, baina gero errore asko ditu, eta orduan gero daude ikerketa lerro pila baita errore horiek kentzeko. Orduan ez da erabili guztiz perfektuki, baina bai egiten dira simulazio txikiak, ikusteko gutxi gara bera nondik doan. Nik uste dut proiektu honen helburua ez dala kriston emaitzak lortzea, baizik eta osasun arloan ikerketa lerro berri bat irekitzea. Igual gero etorkizunera begira, bai euki aldu kriston inpaktua, baina orain helburua da irekitzea. Lerro berri horiek orain arte ez direnak egin. Nik amaitu neban doktoretza urtarrilean, eta atera jatan proiektu hau, eta izan zen, onartu behar dut bai edo bai, da kriston aukera, eta nago oso motibatuta, gainera jarraitzen dut nire ikerketa talde berdinean, oso pozik nau, ez da nire proiektua bakarrik, nire proiektuan batera, nire proiektu hontan gaude, ikerketa burua da Ibai Díaz, bere egon da Estatu Batuetan Alzheimerren inguruan ikertzen pila bat urtez, gero baita Asier Erramuzpe, dala beste lankide bat, bera baita egongo da nirekin batera algoritmoen mundu hortan pixka sartuta. Gero dago Nati, beste lankide bat, berak bai amaituzun doktoretza indala gutxi, eta bere egongo da laborategian eta holan, gero ja behin dakago zenian genoie detektatuta terapiak eta probatzen, berak biologia ikasitzun, eta gero egongo naiz ni, egongo dana algoritmoen zati horretan. Baina hori, izango da talde lana, bi egongo dira gehiago laborategian eta gero beste bi egongo gara gehiago algoritmoetan sartuta. Eta, oso pozik, baina pixkat espektantez, azkenean ez dakit zer aterako den, edo zer, baina, egiten dugun guztia izango da berria eta izango da ekarpen bat irekitzeko baita gure taldean lerro berri bat. Bai, hori da, proiektuaren parte zen Estatu Batuetan itxea estantzia bat. Ez dakit iritsiko garen erabiltzera ordenagailua, baina herramienta guztiak erabiliko ditugunak IBM-enak izango dira. Orduan, eurak erakustea baino hobeto, ez da, orduan joango naiz zara, ez dakit oraindik noiz, 2 edo 3 hilabete, eta ahalik eta gehien ikastera, eta ahalik eta gehien informazio gehien xurgatzera. Bai, gutxi gora bera plana da, problema lehen klasikoki soluzionatzen zen modu hori, berdiseinatzea eta ikusi kuantikoki zelan diseinatuko zen. Ja diseinua bakarrik izango zen kriston aurrera pausua. Diseinatzea problema berdina, baina kuantikoki ja izango zen kriston aurrera pausua. Problema hori iristea ordenagailu baten ejekutatzera, izango zen baita mundiala. Eta gero ja ikustea emaitza horiek testeatzea laborategian ikusteko benetan onak diren edo balio duten edo zuten balio, hori ja izango zen lo más. Egia da, nik amaitu nebanian doktoretza, beti izaten neban, nahi nebala hartu kriston break, bidaiatu eta egon lasai eta hilabete batzeko lar. Baina gero azkenean suertatu jatan hau eta alnion esan ezet, obviamente alnion esan ezet, baina justo orain kuantika da zerbait dauena mundu guztiari da hortaz hitz egiten, ikerketa baita da mundu bat nun ez da diru asko inbertitzen, eta justo orain kuantikan egia da nahiko ekonomikoki nahiko dirutza inbertitzen ari direla. Da como apostu bat egitea. Apostu bat itea kuantikari eta esatea orain ez dakit funtzionatuko duen ala ez, baina azkenean pasatu behar dugun azkenengo barrera datuen analizian eta fizikan eta guztiontan da barrera kuantiko hori pasatzea. Hori eta gero ja ez da gehiago gongo. Orduan da apostu bat egitea eta ez dakizun oraino apustu hori ondo urtengo da, ala ez dan urtengo, baina orain ikusten ari da bezala, danak ari dira apustu hori egiten, ze bada zerbait, da azkenengo muga bezala. Karo, azkenian bebai kuantikak ematen dauena da, lehen igual iristen ez ginen toki horietara, iristea,
modu nahiko naturalean entzi. Eta egia da gaur egun daudela, kuantika barruan, 3 ikerketa lerro nagusi, ni nagoietako baten, baina izango lirateke sensorika, dala sensore kuantikoak erabiltzea. Gero, eta hori adibidez, bai dabil, bai ari dira oso ondo garatzen eta bai funtzionatzen dut, eta hori ikusi da eragina dakala, eta hori bai da realitate bat. Gero beste bat da komunikazio kuantikoak, izango liratekela internet eta gauza guzti horiek jasartzea printzipio kuantikoak hor, eta gero bestea da konputazio kuantikoa. Eta hori izango litzateke nire lerro bat, eta konputazio kuantikoa orain ari da falta da pila bat, baina ni nago pozik, ze azkenean olako gauzak praktikara eruatea, dirua inbertitu behar da, zientzia azkenean da dana bekak eta bekak eta bekak eta bekak, eta olako aukera bati eski ez esatea izango litzateke ez da. Ez dakit, nik uste dut jakinduria aldetik, teoria aldetik, ja jakin asko dakigula. Baina praktikara eruate horri buruz ez dakigu kasi ezer. Orduan nik uste dut bai emango dizkigula, nik uste dut soluzionatuko ditula gaur egun soluzionatzen jakin ez ditugun problemaz. Karo, azkenean da, apustu bat egitea zerbaiteri ez dakizuna noraino eramango zaitun. Egia da baietz, baina ez zientzia, sino adibidez matematikak eta hola beti gustatu izan jataz. Baina beti izan pertsona bat danetikan gustatu jakona. Baina egia da gero, batxillergoan eta holan, karrera horra aukeratu behar dozunean, zientifikoak ziren asignaturak hobeto emate jatazen, eta ez nekien ez bezolan zer ikasi, nire lista zan pixka eta raro, nire lista zan fisika, filosofia, ibez eta mate edo ingenieritzaren bat edolako zerbait. Orduan, bai nahi nuen zerbait zientziakin zer ikusia zekan nahin, baina ez nekan holan bez oso sartu nintzen, oso gustora, oso gogorra karrera bai, baina oso ondo. Eta gero, gero, nire helburua dakat nahiko argi, eta da nahi dutela unibertsitatean geratu lanean. Orain arte pentsatzen nuen eset, neuan holan dudetan, baina irakaskuntza da zerbait probatu nahi dutena, ez dut probatu inoiz, eta da zerbait gogoa dakatena probatzeko, egia da ez naizela ikusten irakasle, igual, DBH-en edo, baina, igual ez dakit, probatu dut holan kurtso batzuk ematen eta holan, baina bai gustatuko litzaidake unibertsitatean irakasle moduan geratzea. Geratzea edo probatzea eta gero ikusi aber zer. Zientzia egitea da garrantzizkoa, baina eski komunikatzea da igual de garrantzizkoa, bai, porque bestela jende ez da enteratzen, dau ez jakintasun asko gai askoren inguruan, doktoretzan inguruan bebai eta zientzialariok dakagun baldintzen inguruan bebai dau ez jakintasun asko, eta nik uste dut bai dala importantia garatzea, komunikatzea bai zientziar gaiei buruz, eta itenaren garin lanari buruz, eta baita baldintzatan itzen dan lan hori, eta guzti hori.